Kaixo, Gabon, eta ongi etorriak beste behin ere Hamaika Telebistako Kultur Zulora. Joan den astean Ane Zabala izan genuen hemen, Kultur Zuloan, baina aste honetan berriro etorri naz. Eta nirekin batera garrantzitsuena dena, gomendioak ekarriko dizkigun Iban Gortazar. Kaixo, Iban. Badakizue tarte honetan aurkituko dizuena musika eta literatura gomendioak izango direla. Lehen Deustuko Herriberan egoten ginen, orain hemen gaude, elkarreko dendan, eta liburu denda bat da, eta liburu batekin hasiko gara, ezta? Bai, hori da. Liburu bat, 20. mendeko musika ulertzeko liburu bat, baina horrela esan da ematen du gauza bat nahikoa, sikua, ez? Baina benetan da, liburu oso divertigarria da, Dizzy Gillespie izan dena trompeta jolerik ospetsuenetakoa jazz musikan, eta askok eta askok ezagutuko dugu, argazki oso bereziak atera izan zizkiotelako bere garaian, ez? Beti bere masail pustuekin eta horrela, ez? Eta, azkenean bere biografia bat da, baina biografia horrek beste gauza asko ere badakartza atzetik, ez? Eta gauza guzti horien artean dago batez ere, berak liburuaren hitzaurrean esaten duen bezala, orain arte musikaren pasarterik nagusienak, hala historiarenak zein mugimendu musikalenak zuriek idatzi dituztela, ez? Eta, pixkate beltzen tradizio hori errekuperatzeko gogoekin idatzitako liburu bat da. Eta alde horretatik, asko eta asko da, 20-30 40 hamarkadatan Estatu Batuetan egindako musikaren laburpen bat, eta segiro eta sarnolako korronteak, tendentziak zeuden garaiaretan, eta hor sartzen da zuzen ere, bere historia bete-betean izan ere, berak goitik eta bera aldatu zuen musika, ez? Garai batean egon zen batez ere gerra arteko garaietan zuzendari zuri asko sartu ziren jazz musikan eta swinga eta eta gero banda sonorak eta makinatxo bat egin zituzten, eta berak, eta berarekin batera beste makinatxo batek, baina hori guztia moldatu zuten eta barriro jazz musika beltzen eremura eraman zuten eta reinventatu zuten nolabait esateko, ez? Eta alde horretatik oso liburu zintzoa izateaz aparte, oso liburu hainbat klabe ematen dizkigunak ulertzeko nondik eta nora doan mundu hori, ez? Eta anekdotaz josia, oso ondo idatzia, oso ondo azaldua. Gainera, suposatzen dut, esan duzunagatik, beltzen eta zurien arteko ezberdintasuna hori, historiarekin ere oso lotuta egongo dela, ezta? Hori da, berak pixkatxo bat azaltzen du, zer nolako egoeran zeuden garaiaretan, alegia, beltzek asmatutako musika bat izatetik, inongo protagonismorik gabe bizi izatera hori guzti hori, ez? Eta baziren makinatxo bat zuzendari zuri, ez zutenak ezer egiten, baizik beltzek ekarritako estandarrak grabatzea baino, eta haiek baino 4-5 bider gehiago irabazten zuten, hainbat eta hainbat kontzertuetara ez zeukaten joaterik haiek, beltzek haiek, eta alde horretatik baita ere, diskriminazioaren logika horretan sartzen da, eta oso liburu aldarrikapenez betea da, ez, alde horretatik. Baino gehiagotan ekarri dugu hona Kultur Zulora, musikari buruz hitz egiten duten liburuak. Erakargarria da musikari buruz irakurtzea? Pertsonen arabera izango da, segurazki, baina gertatzen dena da musikari buruzko liburuak askotan atzera egiten dute, agian pentsatzen duzulako musikaz ez dakizula, edo eta mugimendu konkretu bat ez eizula atzegin, edo ez duzula atzegin. Gertatzen dena da, musikaz hitz egitea hitz egiten duela beste gauza askotaz, hitz egiten du egoera errazialaz, hitz egiten du gerrarteko egoeraz, hitz egiten du politikaz, hitz egiten du garaiaretan emoten ziren hainbat mugimendu kulturaletaz, eta batez ere hitz egiten du zer nolako abileziak egin behar izan zituzten guzti hori argitara emateko, eta jendeak gutxi gora bera ulertzeko zer egiten ari ziren. Beraz, musikari buruzko liburu bat da, izan daiteke, baina beste gauza asko komentatzen ditu, ez? Eta alde horretatik nik uste dut liburuek batez ere entretenigarriak izan behar dutela, eta zentzu horretan honek betetzen du premisa hori, ez, baldintza hori. Anekdotaz josia dago, eta gainera nik uste dut badaukala gauza bat oso ona, eta da oso ondo idatzita dagoela, alegia
ez da mikro bat jarri eta berak kontatzen du bere bizitza, baizik berak egiten duena da askoz gehiago, hitz egiten du bizitza filosofia batetaz, hitz egiten du momentu konkretu batean zelan doan eratzen guzti hori bere inguruan, eta hitz egiten du batez ere oso modu simple, baina aldi berean oso zuzenean, eta ez da liburu bat ere artifiziala nolabait esateko. Askotan ez dira hitz gehiegi behar gauza batea azaltzeko. Hori da, gertatzen dena da, kasu honetan bai, liburu pixkat mardula da, izan ere, oso bizitza luzea izan zuen Dizzy Gillespie, eta batez ere makinatxo bat lagun aurkituko ditugu orrialdeotan, hasi Eisenhower presidentetik eta bukatu Mississippiko deltan aurkitzen ziren beltzak, eta guzti horien inguruko erretratuak, hausnarketak, eta batez ere egiten duena da ibilbide bat musika okzidentalaren hastapenetan, alegia, 20-hogeita hamarkadetan, 20. mendeko hamarkadetan, zelan hasi zen garatzen musika, eta gaur egun ezagutzen duguna neurri handi batean, hor hasi zen, hori izan zen bere, gero, noski, asko eta asko hitz egin daiteke, azkenean estatu batuetatik etorretako gauza bat dela, ezin dela globalizatu musika guztia horren parametro horien arabera, baina egia dena da, gaur egun irratietan eta hainbat lekutan entzuten dugun musika, jatorri honetatik datorrela, eta alde horretatik bere izan zela maisua, berrasmatu egin zuelako hainbat kontzeptu. Eta gaurkoan musikaren figura handi batetik beste batera pasako gara, kasu honetan ez liburu formatuan, diska formatuan. Zer ekarri diguzu musikari dagokionez? Proposamen pixkat ezberdina, eta ezberdina esaten dugunean agian ausarta, baina aldi berean frogatu duena azkenengoko urtean oso medio gutxirekin lortu daitezkela makinatxo bat gauza, ez? Bera da pertsona itxu bat da, australiarra nolabait esateko australiarra, bera izatez aborigena delako, eta, etnia jakin batekoa, irla batzuetan jaio zen, jaiotzez jaio izan zen itxu, eta, berak pixkanaka tokitxo bat egin du musika munduan batez ere bilatzen bere sustraiak, eta bere sustraiak esaten dugunean, batez ere abesti tradizionalen gaiak hartzen ditu, alegia, nola sortu zen mundua, natura eta pertsonen arteko hartu emana, eguneroko gauza txikiak postarazten gaituztenak eta askotan hasten ditugunak, eta guzti hori oso modu simplean eta oso ondo grabatua eta oso ondo abestua batez ere, ez? Badauka botz bat bereziki estitxua, baina enpalagoso izan gabe, eta badauka halako kadentzia suabe bat murgiltzen gaituena bere kosmogonian, ez? Berak azken baten azaltzen digu bere bizitza zer dan, eta bere herria zer dan, eta bere etnia zer dan, eta nondik datozen, eta alde horretatik bada hurbilpen bat gugandik nahikoa urrun dagoen errealitate batera, ez? Eta oso modu delikatuan egindako gauza bat da, eta benetan polita. Eta harrigarriena izan da, azkenengoko bi urteetan lortu izan duela batez ere Bretainia handian halako miresmen bat sorraraztea hainbat eta hainbat esparrutan, ez? Eta berak berriki elkarrizketa baten esaten zuen, berak ez zuela ikusten eta broma hori egiten zuen, ez? Nik ez nuen ikusten nigandik urrunerago hel zitekeenik olako musika bat, ez? Eta orain harrituta nago ikusten ari naizelako, askotan esaten dena, ez? Musikak ez duela harresirik eta bar, baina benetan esarri egin dela modu batean harrigarria Bretainia handian esate baterako, eta Europan oroar, eta hemen pizkanaka sartzen ari da, ez? Berak baita ere gauzak diren bezala, lehen diska du, ez dauka aldez aurretik halako lan ikaragarri bat atzetik promotorekin, disketxekin eta bar, berak ez dauka momentuz olako osperik, baina egia dena da sorpresa bat izan dela, eta oso sorpresa atsegina gainera. Askotan gertatu da, beste kasu batzuk badaude ere, pertsona itxu bat, abilezia berezia daukana musika sortzeko,
Oso... Bai, bueno, hor, eta lengoarekin ustertuta nahi baduzu, harrigarria da hartzen badugu 1900etik 1940 estatu batuetako musikan, eta batez ere musika beltzean, zenbat itxu egon ziren, besterik ezekitena eta bluesa edo abesten zutenak dirua irabazteko, ezeuketalako bestelako biderik lortzeko, euren eguneroko ogia lortzeko, eta zenbat, baina dozenaka pertsona aritu ziren itxuak izan da, hori, 1940 arte horretan bluesaren munduan, ez? Eta honek ere, neurri batean antzeko gauza bat egiten du, ez? Berak esaten du, nik betidanik txikitatik jakin izan duan gauza bakarra, ondo egiten jakin izan duan gauza bakarra da, abestea, segurazki ez da horrela, baina egia dena da, abestu ikaragarri ondo egiten duela. Aipatu duzu musika, sustrai aborigenak dituela, zen nolako musika da, hemen gitarra bategaz ikusten dugu, eta guk igual aborigenak timbal batekin edo imaginatzen ditugu gehiago. Bera baita ere esan behar da multi-instrumentista dela, berak badaki jotzen, zuk esan duzun bezala perkusiozko makina bat instrumentu, didgeridua jotzen den badaki, baina berak esaten du bere ahoskatzeko eta abesteko erarentzat modurik gozoena gitarrarena zela. Gertatzen dena da, hori, zuk ondo esan duzun bezala munduko musika edo musika etnikoa deitzen dugun hori entzuten dugunean edo uste izaten dugu gauza oso arraroak izango direla, eta kasu honetan ez da halakorik. Ez da gauza arraro bat da, pertsona bat, gitarra batekin, laguntza pizkatxo batekin, eta bera abesten. Gertatzen dena da, sustraien kontzeptu hori kasu honetan badago ere bere hitzetan, ez? Berak egiten du halako dei bat, ez dezagun ahaztu herrien txikitasunean ere badela aberastasun ikaragarri bat, ez? Eta bere abestiak horreri buruz dira, ez? Lehen esan dugun bezala, eguneroko gauza txiki baina polit hoietaz, munduan nondik datorren eta zergatik gauden hemen, eta horri guztiak berak zurgatu ditu bere herritik eta bere etniatik, eta horrek nolabait helarazi nahi dizkigu, eta nik uste dut musika etnikoaren kontzeptu horretan ere, kontzeptua bera jorratzen duela, ez horren beste kanpo forma, ez dago ez perkusiorik, ez instrumento arrarorik, ez dago zerbait oso deigarria edo ez oksidentala, baina bai azpimarratzen duena da bere hitza eta bere kontzeptua oso ezberdina, gaur egun entzuten ditugun beste mezu batzuetatik, ez? Hemen musika eta naturaren arteko harremana gehiago ezagutu nahi duen anetzat, Jofri Gurrumul Junupingu, zaila egiten da izena esateko, Gurrumul bere lehenengo diska, eta bestalde musikaren historiaz gehiago ezagutzeko, eta batez ere musika beltzaren historiaz, To Be or Not to Bob liburua. Hau izan da gaurkoz guztia, badakizue datorren astean gomendio gehiago ekarriko ditugula, hemen Kulturzuloan 11 telebistan.